Bueno, zergatik animatuko zenukete jendea UEUko graduondo bat egitera? Ibon. Neuk animatuko nekete batez be oso gusture sentidu dutelako nire burue, jentea oso gertu, paraje irakasleak, baina baita beste ikasleak eta bai oso gusture egonaz, eta gainera ez upideak egiten dozuz, osterako baliagarriak izan ditezkenak, ez? Niri asko urteet eta animeko neke jentea bai ikusten zelan ikasi lehen, aberasgarri izan da, eta aparte ez upide barriak egitea. Gero aparte, UEUren eskaintza bera, programa egitaragoa oso interesantea da. Eskaintzen deuri zen ikasgaiak oso interesgarriak dira, nahiko alternatiboa bezango nuke, ze horrelakorik ez dago, hemen inguruan, ez dauden gauza batzuk opatzen deuri ez, eta nahiko eskaintza aberatsa iruditzen ja. Bai, egia da, uztartuten dute oso ondo, aputxu bete ikasketa kontutan akademikoan igual, azkenengo joera izan ditezkenak, gero aparte, eguneroko lanean eta eskatu leki izan zerakaz bete beharrakaz, eta, eskaerakaz, ondo, egia da. Gero be, iruditzen jaku ez, gelan hindu berba, nahiko interesgarria dela be, erabiltzen deurien metodologia. Ze aukera emoten dau, noberaren eguneroko bizimodua, lana, familia eta dana, graduondokoagaz uztartzeko, aukera majoa emoten dago horretarako. Bai, lanpetute bazauz edo dana da erreztasunean, gauzik egiteko, eta gainera hori, batu iten diezen lez, aputxuet online ikasketak eta gero aurrez aurreko saioakaz, jendeak hobeto ezetuteko eta oso ondo da, bai metodologia bera oso erakargarria da. Irakasleen aldetik ere malgutasuna eta gauzak errez ipini duzku ez, ezta? Bai, eta gainera gertu inerritzen duzuzela, edozein zalantza dekosunien edo zera, dauzela prest, laguntako eta hori balo edozein konponbide emoteko moduen edo ondo. Bai, UEUko jentea da horre beti laguntzeko prest eta... Baita. Komodina. Gero be, uste dut diru aldetik oso ondo daudela presioa, graduondoko hauen presioa, merkatuan dagoenarekin alderatuta oso presio ona daukatela iruditzen, ja? Hori bekontuan hartzeko modu eta, kontu eta azkenekin denboratzen ez gabitzezelako denola fin eta hori bekontuan hartzeko modu edo. Baina, ez dekolaz edikusirik gero kalidadea, ez moten dan kalidadea edo, seguruenik edo beste programa batzuetan, eskiniko baliki ez, hori bekontu da, ez du ezela eskinten, baina eskiniko baliki jakiteko horren maila iritsiko ziren dut, eta presio doble. Eta, azken gauza da, UEU dalako. Hori da, UEU dano garalako. Oso jente jatorra, oso langileak, eta benetan oso ondo egiten ari zari, eta euskararen alde kriston lana egiten ari zarie, eta beraz, gure aldetik, segi horrela. Animo eta bultzada bat. Hori da, agur.